Egun honet gerturatzagatik eta eskerrik asko. Gaurko prentzaurrekoan Maria eta Bio gaude, alkateordea eta alkatea, asmoa zen prentzaurrekoan helburua balorazioa egita zenez talde guztia egotea, baina agenda kontuagatik ordutegi honetan ezinezko izan da taldea osotasunean egotea, baina prentzaurrekoan helburua orain artekoaren balorazio bat mahaigaineratzea da. 6 hilabete pasatzo dira alkatetza berretsi genuela eta herritarrek besteren gugan konfiantza esaten aban 6 hilabete pasatu direla ja alkatetza berretsi genuela eta herritarrek beste behin ere konfiantza jarri dabela gobernu talde honetan. Talde berria gara, 6 zinegotze horietatik 2 jarretzen dugu, baina 4 berria da, baina beste 4 berriak izan arren, lanean aritu gara eta orain arteko taldekideek eukin duten gogo, prestutasun eta gaitasun berdinarekin lanean egon dira. Gobernu talde honek askotan esaten dut parte hartzea egunerokoan lantzen dagoela. Aurrekontu parte hartzele esatago uste dugu parte hartzea egunerokoan egin behar dela, horrela ere ikiko bai dugu benetan elorrio parte hartze, benetako parte hartze batean eta parte hartzean oinarrituta. Bete esan dugun moduan, helduak ume zein gazteentzat batera egiten da adin guztietako herritarrentzat eginiko edo eraikitako herri bat nahi dugulako, herrigunean zein auzoetan egin ditugu ekintza ezberdinak egin dugu eta jarraitzen dugu egiten da jarraituko dugu egiten, emakume zein gizon eta kulturaniztasuna bultzatuz momentu oro. Beti izan dugu balore batzuen barruan oinarritzen garela, oinak lurrean beti erantzunkizunez, justizian oinarritua eta herri jasangarri, feminista eta euskaldun bat gura dugulako besteak beste. Orain arte egindakoaz balorazio positiboa egiten dugu udal gobernu talde honek. Esan bezala taldekien artean berrikuntza egon arren gaitasuna dago eta lan urten da eta makinaria martzan jarri dugu talde eraginkor bat izan gara eta espero dugu hemendik aurrera legegintzaldean zehar eraginkortasun hori hobetzen joatea eta egindako batzuk aipatzearren Toloti Beia Merbideak eta lanaia martzan daude, askotan hitz egin dugunen inguruan, obra hauek herria erabatera aldatu behar dabela eta Toloti Beia obra da oinarria, etorkizuneko lorri horren oinarria, ze honen ondoren bestelako proiektu batzuk martzan jarriko ditugu ja, aurten hasita. Ingurumenarekiko konpromisoari eutziz dagoeneko lezargitariaren 2. fasea jarrita dago, eta horretan lanean jarrituko dugu. Bestetik gizarte arloan nagusi aktiboan, beti 3. adineko pertsona edo gizarte aktibo baten alde lanean nagusientzat jantoki zerbitzua abian jarri gilun herriko jatetzekin batera, nolabait pertsona hauek eukin izan aukera, kalera urten, sozializatu, eta beste, Mariak aipatuko bestelan. Gero Ametzola ekimenaren barruan, Ametzola sortu genuen eta ja martzan jarri dugu Ametzola barruan gazteguneaz gain hasigunea. Hasigunea da familientzat gune berri bat. Gure bazu salduzuk, Maria, ni baino batu jaino duzu. Hasigune bera, ez da? Bai, hasigune urtarriaren 7an martzan jarri ginen, orain dela pasan gazten, orain dela oso gutxi. Eta, printzipioz gurasoi eta aurrei bideratutako espazioa litzateke, bai? Heldu eta aurrek elkarrekin gozatzeko espazio bat. Eta beti ere gurasoen autogestioan oinarrituta. Horiek izango liratezke ezaugarri nagusienak. Hori be aurrera honen inguruan gehiago sakonduko dugu, hasi berri dagoen proiektu bada, gehiago sakonduko da. Azkenengo 6 hilabetetan bai, Arginetako nekropolian konponketak egin dira eta bestelako lanak egin dira. 2020 urteko aurrekontuak ja onartuta ditugu ere. Kiroldegiaren kudeak eta aldaketan egonkortasun pausuak eman dira eta euskaran aipatzarren euskarako plana martzan abian da. Aipatzen moduan ja aurrekontuak 6 hilabetez ez gara geldi egon, lanean egon gara, egunero,
aurrekontuak ja onartuta ditugu, 2008 aurrekontuak onartu ditugu, behin betiko onartzea falta da, baina behin betiko onartuta dauzkagunean, proiektu betetako aurrekontu batzu daukaguz eta lanari ekingo diogu, lanean jarrituko dugu, eta lehen esan doan eraginkortasun hori hobetzeko eta aurrera egiteko asmoz. Bai, pare bat gauzatzo geitziarren, Bueno, gizarte arlotik aipatu bebai enplegu orientazio zerbitzua martxan jarri ginula urte bukaeran, bai? Salto egin da. Bai, bai. Bueno, hobekuntza profesionala eta pertsonala sustatzeko helburuarekin, bai, urrian jarri ginen martxa eta iturrin garatzen den ekimena da, bai. Eta bestalde batetik eskolako patioa, bai. Eskolako patioa berrituratzeko plangintza bat osatu dugu, bai. Bueno, oin hasiko gara, urte honetan hasiko gara plangintza horrekin, eta, bueno, 3 urtetan, lusatuko da, bai. Eta eskolako diagnostikoa bestu dala esan? Bueno, ez dozu esan, bai, pentsatu da, ez? Bueno, aurreskolan bai komentatu dugu, nonos. Aurreskolako diagnostikoa garatzen ari gara, dagoeneko, txostena, hemendik eta epe laburrera jasoko dugu txostena, bai, uste dut urrian hasi ginela honekin, bai, eta, bueno, diagnostiko funtzionala, arkitektoniko eta estrategikoa izango litzateke. Horren, emaitzaren arabera, proiektua aurreskola erekina nola berregituratu erabakiko dugu, ez? Horretan oinarrituta, diagnostikoan oinarrituta, garatuko dugu gero proiektua. Uste dut ez dugula ezer gehiago. Kiroldegiaren, bai, kiroldegiaren. Hori aipatu dugu. Bai. Guraldetik hori. Guraldetik behintzat hori geneukan aipatzeko. Bai. Bai. Horren inguruan, prentza ohartxo bat edo bialdu ginen, bere garaian, ustot izan zena. Bai, martxan, bai, dagoeneko martxan dago, bai, badakizue, helburua zala, sartze aktiboa sustatzeko sozializazioaren bidez, bai, eta datuak. Datuak, Momentu honetan ez dauzkago eskuragarri, baina pasatzeko arazorik ez dauz, datu bat dauz. Izena emoten badabiltza, baduzela pertsonak ja izena emonda daukena, eta arrakastatua izan dela, bai. Arrakastatua izan dela, bai, hori esan dezakegu, bai. Datua pasoko dugu. Pasatuko dutzu edaz gero, bai. Badiruz, 25.000 euro inguru izan da aldundiakin batera, aldundiak diru laguntza jaso ginen, aldundiari proposatu diako zan ekintza batzuk, eta aldundiaz batera 25.000 euro inguru inbertitu dira bertan. Batetik da, nekropolia bera txukundu eta konpondu, eta bestetik egindan beste lan bat izan da digitalizatzea. Digitalizazio lan bat egin da, noiz baten batek kalteren badauka oso zer gertatzen baldin baiako, horren replikak egin izateko, besteak beste dinote. Batetik izan da txukuntze behiek mantentze eta txukuntze lanak, eta bestetik izan da digitalizazioa etorkizunari begira eukiteko tamainak eta dana, digitalizean, 3D-an eukiteko, digitalizatu eukiteko elementuak ondarea bera. Hori da, bai. Ermiti aldez horretik, bai, konpondu aldez horretik egin ginen. Bai, azkenengo 6 betetan egin da, oin aipatu da lanak izan dira. Talde berria izan arren, talde berria azkenen 6 zinegotzetetik 4 berriak direlako, talde berria izan arren eraginkorra izan dela, laster hartu diogula danok engranaja martxan jarri dugula, baina uste dugu hobetu badagoela azkenean berriak direnean kokatu behar dira, udaletxeko funtzionamentua jakin behar dabe, batzordeak, azkenean engranajea martxan jarri behar da. Uste dugu berritasun horren barruan azkenengo 6 hilabeteak eraginkorrak izan direla, baina badaukagu zer hobetu. Azkenean taldea martxa hartzen da nenean da pertsona berri horrek udal funtzionamentu hobeto ezagutzen da zen einean, hobeto egingo dela eraginkortasun hori izaten da, lana egitaren lana aurrera ateratzen inguruan, probatu nazela.
hori gure inoen aipatzen dira, berri izan arren eraginkorra izan dela, uste dugula fruktiferu, azte dituzkaz emankorra izan dezela 6 hilabete hauek, baina oraindik ere daukagun taldea kontutan eukinda, ze balioan joartza gure taldea oso talde hona daukagun taldea kontutan eukinda, badakit askoz eraginkorragoak izan gaitezkela. Eraginkorra izan diazken goiagetak, baina emateko ikaragarri daukala talde honek. Hori gure nahi aipatza, Bai, hartu emonak ez dugu hartu emonan dirikauki, ze gauenak egon dira bitartean. Egia da aurrekontutan ez dakigu segatik, ez da ben babestu gure aurrekontu proposamena, ze bere egunen ez aginen, uste ginen gu proposatuko aurrekontuak herria hobetzeko direla, kontra bozkatu eben, ikusiko dugu hemendik aurrerako jarrera zein izango dan, ez dugu aukerarik eukin jakiteko udaleko dinamikan egunerokoan ze jarrera hartuko da hemendik aurrera. Bai, harrituta, egia esan sorpresa izan da, ze aurkeztu dugu zan aurrekontuak ez dugu guzti nindik nira kontra bozkatzeko modukoak izan denenek.